Badakizuela unak ni oso dantzari txarra naizela, baina gaurkoan dantzari bikain bat ekarri dut, zuek ikusi, ikasi eta nik ere hala egiteko. Gorka Granado, etorri guana! Hemen txe, ongi etorri jauna, zer moduz? Ondo. Gorka Granado, dantzari aparta da, oso trebea, eta nik saiatuko naiz zure urratzak jarraitzen. A ber, hasi pixkat eta ea, antzeko zer ateratzen zaiten. Eman! Oiegoi habilidadia, ni honekin geldiu naiz. Eta hain ondo zitateatzen. Adi lagunak, guantxe gato zukaldatzera. Hemen txegaude, zukaldatzeko prez, Gorka eta Bilok, Bizkaiko aurrezku txapelketako irabazlia, ezta? Bai, hori da. Eta guantxe, asteburuan ja Euskadikoa zuaz, ezta? Euskal Herrikoa. Hori da, asteburunetan daukagu ja segurako txapelketa, así que bueno, gogotxu. Iez, txitxareketa zizaizkizu dantzan, ja, pizka bai. Pizka bai. Zu ustezun nik lortuko etela egunen baten aurrezku txukun bat dantzatzia? Bai. Edo norka aldu dantzatu? Bai, lan egin da bai. Lan egin da, guantxesan egila, ezta? Sofan geldikan ez. Ni berdek, ezta? Bueno, zu oso gaztetxua zea, baino ibilbide luzia dakazu, ezta? Dantza munduan. Zenbat urtetxokin hasi zinean? Ba, bueno, 5-6 urterekin. 5 urterekin? Bai, bueno, gurasoak abunda duta hasieran, eta gero ja, bueno, nik aukeratuta aurrera jarraitzea eta gaur egun arte. Ona, zukaldian zemuz moldatze zea? Gaizki. Gaizki, me katxiz lamaz. Bueno, nik erakutziko izu zukaldeko trukito batzuk eta hik dantzakoak, bale? Oso ondo. Ratu egin da ziok, adi lagunak, bakailua prestatuko dugu, bizkaitar saltxa bat, eta pisto bat lagungarri bezala. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Gorka, garatuko izut nondik noa ebiliko gehan errezetakin, bale? Bueno, ingo dugu da, bakailua, gio bizkaita saltxa, baino alde batetik bat ingo dugu, eta bestia bestetik. Hemen ingo dugu da, azaletikan markatu, ondo, aterako dugu, eta gero bertan pipermin pixkat, baratzuri pixkat, salteatuko dugu, eta hor bukatuko dugu bakailua egiten. Baina bakailuena platerian txukun garbi utzi eta lagungarri bizkaitar saltza botako jo. Bizkaitar saltza egiteko, bakizue bai o bai, ez dula faltatu behar txorixeruak, emate jola sustantziarra. Nola eze bai, aurren ingo deuna da, tipula moztu, ondo gorritu, gero bertara urdai azpikoa bota, ondo salteatu, batzui pixkate bai botako jo, eta pipermin txantxo bate bai. Bertan gero, ingo deuna da, txorixerua bota, tomatia, ardo zurila, ogila pixkat puskatuta loditasuna lortzeko, eta nola ez, arraiz alda. Hori utziko dugu zukaldatzen, eta gero ikusiko dugu berrendu puntu bat eman berdion, o txiki indalagatzen badeu, hola utziko dugu. Eta hori gero, platerean atzeko garaian, gainetikan botako dugu. Eta lagungarri bezala, barazki pixkate bai jarriko dugu, kasu honetan pisto pixkat, ingo deuna da, zailako tipula lauki txikitanin, gero piperra botako jota tomatia, baitare kuiatxua, eta ingo dugu goxatu ondo, bai, baratzui pixkatekin, eta hori ingo duguna da, plateran lagungarri hola, plater kombinatu txukun bat iteko. Eta hau esan da, eman berdion bingaiai, laba nahi, eta tantzai, bai, bale? Bueno, ni hasiko naiz, batzuia txukuntzen, hau martxan hartzeko, eta tipula hauek. Eta zugun gozian beste aldetik, tipula honekin, bale? Bale. Inberdituk zuritu, kanpoko azalak endu, eta gero lauki txikitan, bale? Bale. Nabek, ni berdin jaiten jugun hau, eta hola, ni dantzan ibili berrako emezela iribeira, inei beira ibilia, bale? Venga, eta hau esan da, kontatu iguk, asteburu ontan dakazue, segurako urteroko txapelketa, ezta? Eta berta, a ber, kontatu ze topatuko dugun bertan. Bai, bueno, da Euskal Herriko suelto txapelketa, zapaton daukaguna. Seguran egiten da, eta ez dakit, uste dut aurtengo dela, 57. edizioa. Ai ama, berrogeita zazpigarrena. Eta zezan behar nizun, bertan, ike hartu, pausuak nire berdina jarraitu. Puntxak gendu, gio beste aldia, erditikan moztu, eta azalak enduko ditugu. Eta gero,
bi tipulak prest dazkaunean, esango izun nola txikituko ditugun. Vale. Zer da, lehendabiziko aldia topal jungo zean asegurara edo egon zea ja? Ez, ja egon ginen, bueno, lau aldiz parte hartu guia. Vale. Hau izango da laugarrena, Marenekin, Maren Galbezekin, bera nire dantzako bikotea. Eta hola, gustora, ja lana inda, así que... Así que ya holtzara iotzeko gogoakin, ez da? Onda. Eta, Gorka, beti bikote berberakin jutezea edo aldatzen dijo hori? Ozuek aukeratzen dezue edo dakazue coach bat esaten dizuena zenekin junu? Nola dijoa historia? Bueno, daukagu irakaslea, baina ez beti bikote berdinekin, bai. Bai. Ados, azke, lau txapelketetan, o seguran juntzen lauetan, bikote berdinekin juntzea orduan. Horia. Txapela ikan erori alda. Bai, bat eroria. Bai, Duela 2 urte erori zen, eta, errepikatzeko... Eta lehen urtean zer gertatu zan ba? Lehen urtean, bueno... Beste atuko biak izan ziala. Horia. Vale. Eta urten, ze itxura ematen diok txapelketa aurten, Zai aukiko je bestiak, zai aukiko zuezuek, edo nola ikusten dezu? Bueno, pixka denetari, ia temporada oso nahi nugula aurtengoa. Bai. Eta, bueno, hor gaude lau bat bikote txapela eskuratzeko horretan, así que, bueno... Zenba bikote aukesten zeate? Ba, urtengoan 15 uste dut izango dela. 15, Bai. Baina hor bakizuen lau zeatela hor... Bai, bueno, azkenean urte osoan zehar horreun gara lau bost bat bikote... Ikuste zeateleko guztitatik azkenean, ez da? Ondo ezautze zeate, ez da? Horia. Zein dia beste bikotia, nundarrak dia? Batzuk berrarakoak, beste batzuk lezo jartzun, azpeiti, bueno, pixka denetarik. Vale. Negarrez ez aiase, F3 ez jarri, mentipulak jartzen denian jendia, ni lagunduko ja beste hau zuritzen, bai. Vale, intzasuna da, behitu, hone ire azalak endu, eta hemengo, eta azaloiek hor azpin hemen organikoa bota, vale? Eta nik lagunduko ja beste hau egiten. Orduan, ia bikote berdinak, adibidez, bikote hauekin beste txapelketetan ebai juntatzen zate orduan, ez da? Bai. Ze txapelketan mota pasaitu zeu da ontan adibidez? Bueno, oten ira bi txapelketa mota, bat izaten da aurrezukoa, izaten da banaka aurkezten gaena, aurrezuko txapelketak, eta gero sueltoko txapelketak, hor ja bikoteka. Vale. Eta, bueno, temporada izaten da, udan zehar. Txapelak erori aldia uda ontan, oze? Bai. Bat bizkaitarra badakit bai ez. Hori bai. Hori bai, eta beste bat bikoteka eta hola? Beste bat ere, zerautzeko txapelketa, didez? Epa, hori nahi ninateatzia, Ondo. Bai. Eta az esan behar nizun, orduan, asteburu ontako, zenbat entrenamentu, nola kudeatzen dezu, zein da ateako zuen dantza? Ze dantza, bakit, enzueltu egin berdezuela, baina adibidez, pareja guztik dantza berdinen berdezuet, bakoitzak zuen dantza dakazue, zuen antolamentua, nola kudeatzen dezu hori? Bai, bakoitzak hartza ditugun pausuak, bueno, pixkat itxurosoenak, edo potenteenak, edo bakoitzak bere dinamika hartuta, eta bakoitzak bere antza, lehenengo fandangoa, eta gero harina. Vale. Bi bueltakoa. Ados. Bueno, behitu, nik inbiar diat Brunuaz. Brunuaz da lauki txikitan. Ta zuk inbiar dezu Juliana, dala tiretan, bale? Vale. Tiretan errez, inbiar dezun bakarra da. Hartu labana, horrela jarri, eta tiratxuak moztu, bale? Olako tiratxuak, eta honea botako dugu, bale? Eta ni Brunuaz ingoetena da behitu. Ningoet, bukaeraino iritsi gabe, zergatikan, bestela dana, jauziten da, orduan, honean joiten deia bukaeraneo, eta gero hemen jaititut laukitxua, bale? Ni laukitxotan, eta zuk Juliana, bale? Venga, ekin horrei. Orduan, hau antolatzeko, zenbat bider entrenatzen dezu? Ozuek ja aurreko urtetan nola ja entrenatuta kasuen ziten zu? Aurreko urtetako dantza hartuta ikutu berrik sartu, edo nola moldatzen zeat? Bai, hori, urteo izaten da dantza antzekoa edo berdina, beti sartzen gara, saiatzen gara pixka zerbait berezia aurkezten urtero, baina, antzeko dantza bat. Eta bai, entrenatzen dugu hori, astero 2 aldiz. Vale. Eta horra adibidez, Gorka, hor bada improvisazioa? Ez da, zeatik bikoteka zoazte, improvisatzen behar beste hilia bite jok igual, ez da? Bai, hori da. Bai, improvisatzeko momentu gutxi. Egia da momentuko zerbait atera egitekela, baina
baina ez dena daukagu lotuta, eta oso segurola. Ados. Eta horra adibidez, lehiaketan, esan dezuma dantza horiek behar dituzue, zenbat irauten du zehazki, zertan fijatzen dia gehiena, nola izaten da historia? Bai, dantza, fandango eta harina, 2 bueltakoa. Bai. 8 pausukoa. Eta, juradoa pixkat, fijatzen da ber pausuen zailtasunean, bikotearen konplizitatea, indarra, pixkat alderdi artistikoa. Horretan, bai. Eta haik esan dek, konplizitatea oso garrantzitsuak, zure bikoteakin, ja 4 urte basoaz, pentsaten dut, aspalditikan ezautezea behakin, betidanik ibilizea behakin dantzan? Bai, lehenago beraz egon beste bikote batekin, eta ni beste batekin, baina, haiek utzita, eta, ja bikote horiek desegin da, eta biak gauden hori bikote gabe, orduan... Aurkariak sinaten lehen orduan? Bai, baina ez daukagu ere oroitzapena holan... Fijatzen zinaten hori nire bikotia izango da, Vale. Baina bai, eta hori, irakasleak elkartuta, eta hola ze, 4 urte. Ondo. Eta nuni biltzezaten entrenatzen, ose dantza elkartetik anzatozte, edo nola iten dezu hori? Bai, ibiltzen gara Lezoko Zubitxo dantza eskolan. Bertan, dantza ikasten. Orduan beti Gipuzko aldea etortzea, Lezo baino etortzea entrenatzea, Bai. Eta ikasketan nun iten dituzu? Ikasketa Aretxabaletan. Aretxabaletan. Ikusentzunezko komunikazioa. Ikain. Ona, gurgekin bukatuko hemen. Ondo. Eta adibidez, zure puntu fuertia zein da? Bakit, bezakit, pentsatzen dut futbolari danak bezala, o kirolari batzuk, edo biziletan bezala batzuk sprinterra diara eta bestia horra, zein da zure puntu fuertia eta debila? Igual debila ezin da kontau, no? Ba, igual ez. Ez, baina bai, fuertea nik uste, marenta nirea fisikoa. Afizioa? Fisikoa. Vale. Afizioa ere, baina fisikoa gaien bat, bai. Egia da, fisikoki oso ondo gaudela prestatuta. Teknika gara gehiago lantzen, baina hori, fisiko ere asko landuta, lasaiago bukatzen du bate dantza egitean. Karo, azkenian zenbat irauten du saio batek? Fandango eta harinania, osoa izaten dira, 4 minutu edo laburra izaten da, baina oso potentea. Oso. Eta hori pelota partidan bezala, bukaeraino forte hon behar da, ez da? Hori da, bukaeran ikusten da ber... Eta horre torten dira hankasartziak eta historiak eta nekatuta zaudenian eta bar, ez da? Hori da, azken pausoa dira ja hor, bai. Ados. Hemen bagoa txirrik itxarraka, tipula jarritugu martxan, nehar pixkate bain deu, eta bagoaz erreportaia ikustea, hau goxatzen dijoan bitartian. Noa jungo gea? Gaur, nola txorixero gingo ditugun Bizkaitarra iteko, jungo gea baratze batea, txorixeroak nola azten dian, ikustea. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Tomas Neok, Lurkoi baserrin gaudek, eta piper txorixero jasotzea jungo bat jukoain. Gero txorta bat egitiko. Guazen. Hemen Bizkai alde mintzat, piper txorizeroa egin da Gernikako piperra heltzen utzi. Piperra hau berden saltzen da, eta gero nahi badezu uzten dezu, eta ikusten dezu, haundi egiten da, gorritzen juten da, eta gero txortea egiten dugu, lehortzen utzi, eta hori da piper txorizeroa. Martxon bukaeran aldauta, hau konkretuki utzi dugu txorizero egiteko. Honei, esaten dute, gustatzen zaio batzuen badezu, orduan regoa egin. Orduan ude gustatzen zaio. Eta gero mozorro aldetiota de pulgoiak eta akin da asko kontu eduki barra dau. Gainen egon barra dago, zati bestela landarea dana izurretzen dizu eta kitxo. Gaurko egunen ja, botika saltzen ditu ekologikon prestauta, landaranak eta adibidez, pelitre naturalak eta badaude, pelitre da estrakto de krisantemo, lorean estrakto bat, hori ja gaur mundun komerzializauta dago, zati guk ekologikon kimiko dan sintetikoek ezin du bibili, orduan botika dana naturalak izan beharra daukie. Batzuk hartu ditugu, orduan jongo gara eta
txorta bat egingo dugu, ikusteko nola egiten da. Bueno, guain Lurdeian gaude, Lurdeia gure landaetxea da. Lehen da bizi, jostorratza behar du, berezien oski, da gero liftea, betiko fine izan behar du. Osea, hau hartzen dugu, piperrak hartu, normalean euniko gizaten dira. Baina guk 25 egiten ditut, ala ez dago ebaitzen haitu beharrik. Baina hartzen dugu, jostorratza, kontu neuki behar du, sartu, lehen da bizikon, koapilo bat egin behar dugu. Da honi ikusten dezute, juten geha, josten. Hau beti izan da, lan bat, aiton amonak gintzen den lana. Jende gaztek bildu, da aiton amonak, lasai-lasai, bere sasoien. Zati da, lan bat nekeik ez duna, baina pazientziko lan bat. Gero sekatzeko, inbardo, edo eguzkitan jarri, edo gela bat balin badago beroa egoten dana, hori da honena. Eta gitxo, antzinean, leku askotan egiten zen sukalda zaharrak edo zauden beko sukin, da orduan beko sue piztu, da horrek egiten zen ambiente bat eta sekatzeko txortak antzinean nola egiten zen. Gaurko unen kaldera dagoen za baten jartzen da, edo kalefazioa dagoen gela baten, edo zimur egon behar dute. Hotxa ate behar dute, klis. Horri ikusten da, daula bere puntxun. Hau geho, egiten da salsatako bati bat. Da orduan, egin behar du berriz hidratatu. Eta gero beste jende asko baita egiten du, hazi eta kendu eta kongelau. Milako, txortatxo bat, ikusteko, nola dihon, hartzen da 2 puntak, koapilotxo bat egin, prest dago, edo ziregutan, txintxilizka jarri eta lehortzen jundaila, xikatzen, eta ja, abenduti aurrea edo lehentxogo, segun nola lehortzen dan, azten gara saltzen, saskita, saltzen dugu, etxetara. Eta urte guztirako, janarie. Bueno, Joseba, txortea indi hau, oain pentsau barrazeok, negua komentzauki hau, ze errezeta honola egin, nien bengelditzen eok lurkoien, urrengo arte, agur. Ai, ama, Tomas, ze paraje antzarrakor zaindari eta guzti, eta ze polita gane bai, Bizkaiko baserritan hor nola ikusten dian, hor hegoaldeko paeta guztik hor txorixeroz beteta, eta gero, piperroiek bai, freskuan jan izan ditut, hola, pimiento kristal bezala, fin-fina gelitzen goxo-goxoak, ai, ama, ze piperrona, eta gero, ja, lehortuta eta sustantiateatzeko esan desun bezala, neu guztiako, janari, ja, neu guztiako lehen hola izatezian, eskinean zertikatik egiten du hainbeste tomate kontserban, piperra gorde, historiana segatikan, gero negu guztin, elikadura ukitzeko. Bueno, esun arte, Tomas, gu hemen egongo aurrenare kosinatzen, eta zure barata zaiten, seguru. Zetxukun egitezun ekologikuan, danantzeko moguan, eta esan dakua, bezarka da hondi bat. Bueno, hemen jarraitu berdeu, tipulak eta goxatzen nahi dia, kolore hartzen, hemen inberden zu pestokin jarraituko zu, bale? Piztuakin jarraituko zu, eta ingo zuna da, guen piperrakin. Piperra ingo jok, hemendikan labana sartu, hauken du, pepita guztik atea, eta bestiare bai, laukitxotan ingo zu. Bueno, Juliana no laukitxotan, zuk nahi zon bezala, bale? Venga, hoi, zure kontu, ni baratzuri ale batzuk txukunduko ditut, eta Bizkaita sartzakin jarraituko dugu martxan. Bueno, hor labana txikiakin hobetu biliko baiz, bazpare, bai, oso ondo. Bueno, Gorka, zu euskal dantza guztin artian, zein da gogokoena dakasuna? Zein gustatzen zaizu gehiago dantzatzia? Nik uste harina. Harina? Bai. Daukalako lan beste puntua. Harina izelako ire, bai, ez da? Baina bai, daukalako hori, salseo puntu bat, este mugimendu bat, eta musikarea laia da, así que horrek laguntzen du, así que bai. Harina. Eta gero dantza guztien artian, euskaldunak enduta, guztien artian, zein gustatzen gehiena? Ez da, euskal dantzatik aparte ere naiz asko mugitu ez dantza. Así que harina. Harinakin gelditzea izordun, oso ondo. Eta zein irutze zaizu dantza zaiena? Zein da zaiena ikasteko? Iepa, hau moreno jartzen nahi zaiguta, auge txingo jo pizkazua. Konta hau pizka, zein da enola dantza ikan zaiena ikasteko gehien kostatu zaizuna, edo jendei gehien kostatu zaiona?
Ba, nik uste fandango eta harina, Fandango eta harina, bai, Bai, bestela, bueno, ere baude taldeko dantza ere saiak ikasteko, baina, bueno, hori da konjuntuan egiten den zerbait, eta, bueno, beste dinamika bat. Baina fandango eta harina azkenan bikoteka, eta bien arteko esto ere lortzea saia da, ba, imaginatu pauso gila ikastea, eta bai, nik uste hori dara niretzako bai. Eta gero fandango eta harina. Ez tekela beti berdina, ez da? Aldatu itende, segun zei baiara, oze lurralde, oze lekutan zauden, ez da? Hori da, bai, bueno, lurralde bakoitza dauka bere, eta herri bakoitzak ere. Zona bakoitzan daude bere, bueno, pausuak eta dantzatzeko modua. Ez da berdina iparraldeko fandango bat edo arratian jopurrusalda bat. Vale. Arreateako txekorra, txikilla baino gogorra, balekin. Ondo. Inungo aize aski. Ni isopelakoa. Isopelakoa. Eta hor kostalden baldakazu zuen harinaritan fandangoa. Ba, ni daki dala, ez. Ez? Ez da git, ez. Ni daki dala, ez. I jarriberkoek martxan. Ondo. Bale, noin ingo jatena. Beizak, hau, gero, tomatia bezala, erresago izaten dek azalaldetik baino barrukaldetik mostia. Ordun, iteziotenak, nik hemen. Hola, naek, iruzatitan iten dek. Gaina pepita gero erresago atako eskia hori bai, baitu hemen, hola. Golpetxo batzuk eman hor. Eta, iteziotenek, barrutikan beti erresago mosten da. Zatak botikan pixkat azala daka hola, eta beti gehiago kostatzea. Orduan, barrutikan hola itzak tiratxuak, eta gero nahi tiratxuak laukitxotan utzi. Bale? Venga, oso ondo. Bueno, eta hi oso gaztetxua eiz, ja lau urte esan dezu txapelketa onta juten naizela, baina oroitzen altzea lehen da biziko txapelketan noiz eta noa juntzinean. Bai, bueno, euki honen, duela ja 6 bat urte. Bai. Oi hartzunen izan zen lehenko txapelketa, beste bikote batekin, baino lehenago, bueno, nengoen beste neska batekin, Tamaren ere beste mutil batekin, así que lehenengo txapelketak izan ziren pixkat aparte. Eta bai, oi hartzunen, eukiko nituen 12 bat urte. 12 urte txokin. Zer pasagoen egun hortan? Ez du, bai, hirugarren saria eraman genuela, txapelketan, eta guretzako inoiz txapelketa batean parte hartu ez, eta lehenengoan hirugarren saria, kriston estoa, bai. Ondo, eta nola ospatu zenuten, nola ospatzen dituzu historia hauek? Ura ez dakit nola ospatu genuen, baina, bueno, oraingoak, familian, lagunekin, zerbait hartzen, o txapelketa eta gero afaltzen, bueno, olako zerbait, bai. Euskaldunon ospakizunan barruan beti zio jakila ez da, Jangabe, zindeko ospatu hemen, Eta gustora. Ze guztaren zei jatia, zinditu gire platerrizarrak? Platerrizarrak, sukaldatzeko bat ere ez. Sukaldatzeko bat ez, baina jateko, ze guztaren zei unuetan. Arraian bila juteik, txuleta jar baten bila, o... Txuleta nahiago, aragia nahiago. Bai, txuleta nahiago, bale. Baina bestela pasta. Pasta salia aiz, Bai, oso. Eta pasta zelekin gustatzen, batzu jakin vuelta, tomatia egin, o txirla batzu egin. Edo zen modutara. Bai, beti justo, bueno, gaina dantza imaino lehenago beti saiatzen gara pasta jaten, pasta platerron bat, eta... Hidrato honak augitzeko, ez da? Hori, eta indartxu biateko. Indartxu biateko. Bai. Oso jatu nalaiz, asko jatean dugu, o esan berdile, mostu inberdile pixkat. Bai, ez pentsa ere, Dantzari izateko ezin da... kiloak soberan eukitzia ez da komeni, ez da? Ez da komeni, ez. Nahiago loin, jan baino. Bai, Bai. Lotila izorduan, Vale. Hori garrantzitsua, ni beti izaten dugu jakia oso garrantzitsua ala, baina lo ondo ez du nagiten, ez da indarrek, Hori da resetear bat inbiar du gorputzak, berriro indar berritu eta indartxo goteko, hala da. Hemen bat jabotaitugu, esan du pipermin txantxo botako deula, pixkat emango jota energia, joia urdarazpiko gota, salteatu eta gainuntzeko zagaia botatzen joteko. Eta gorka txapelketa baino leheno, ondo iten deglo, edo txitxarek azte zegin eta kostaite zaigiri gustatzen zegin bezala loitia, edo ze kontatzeiak. Ez pentsa, ondo deskansatzen dut. Bai, Bai, nahizta txapelketa hurrengo gunean euki deskansatzea beti da priori bat, así que ez dago problema. Seguru guna, zergatikan? Euna ondo aprobetxatzen gendako, gio nekatuta iristeko etxea, eta afalduta lota, ez da? Batzutan, eguna ez ondo aprobetxatzen, eta gero txaiken loguria etortzen. Eta nik ustete bai, garrantzitsua dela egunian zehar, gorputzai eman lana, Gorputza nekatu, izerdi batzu bota, pentsatu, ikasi, lanain, lagunak bai jolastu, danetik pasa, baina
ondo iten bazu, gero ere lua errexo etortzea, Bai. Hala da, gero inbazu entrenamentua erdizka, ez tezu ez dakiz zein, gero no seke, orduan etxe iztezea eta loguriare falta. Vale, haure, listo, bagoa, zurda espiko vuelta eta vuelta emango jo, gero tomatekin da, bai hartukuta sustantzia, Bueno, eta zuk, eukialde zure referenteikan euskal dantzarien artian, ozein izan dira zure maixuak? Bai, bueno, referente ez pentsa ez asko eukitugu nahi. Bueno, nik behintzat ez ditut hartu holan referentetzat dantzari asko. Baina, bueno, nik uste igual gure irakaslea, eta, bueno, beti gurekin egon dena Lourdes Esnaola. Berak 3 aldiz irabazi zuen segurako txapelketa, Euskal Herriko txapelketa. Eta, bai, erreferente bat aukeratzekotan bera, duari gabe. Eta ikasle bezala inberdio garrapata pasa, no? Garrapata pasa, ja, zenbat irabazituzu, bat esan dezu, eta? Bai. Vale. Hori da. Eta zezan behar nizun, segurakoan, irabazi berri dezu Bizkaiko aurrezku txapelketa, ezta? Hori gero ere bai Euskal Herriko aurrezku txapelketa basoaz, edo horrek lagundu izuguen Euskal Herriko txapelketa juteko sueltoa. Ez dakit, ezke horrek pizka deskuadratzeit. Bai, ez dauka zer ikusik. Vale. Hori, provintzia bakoitzan egiten da, aurrezku txapelketa, Araban aurrezku bat egiten delako, Bizkaia beste bat, Gipuzkoa beste bat. Eta urten, Arabako ere irabazi nuen maiatzean, baina txapelketa era bat ezberdina da, Bizkaikoa, Arabakoa, eta... Osa, Arabakoa juteiz, da behaien aurrezko irabaziek. Hori, aiena... Artista utzaiz. Aiena ikasita, bai. Vale. Eta hori ikasteko, azkenean, baina zuen irakasle bazki dantza guztik, eta ez da tejun berrarea ikastea, ez da? Hori, Lourdesek ezekien Arako aurrezkoa, eta Bizkaikoa ere. Baina, YouTubeko bideotatik orain jadena sarean dagoenez, bideoak ikusi, pausoak harrapatu, eta horan ibili gara azken urteetan. Ja, zaila izango zen batiti aurrezku bat Euskal Herriko ba, ez da? Claro, aurrezku batua. Vale. Bai, ez dago, ez. Horri igualin beharko zen, bakoitza bere ikutu eman, da ber nola teatzean hori, ez da? Ez dakit, Bai. Oantxe inventatu jandik, Eta Joseba ezak esan txoak egi. Ondo. Bueno, hemen ningo deuna da guain. Ogilare bai botako jo, ogi pusketa batzuk, txiki inda, ni uste torde zeingo jala, eta hortxe utziko ditugula. Kusiko dugu, gero igual birrinduko dugu txukunago gelditzeko. Bueno, hau bat, hau ere bai, gau txiki, eta horrega bota. Hau jazta, Vale, hori bota tipula morian gainea. Ona? Bai, bota horrega lasai, posatzen jarriko dugu, eta lehen botako dugu bai kuiatxua, eta tomatia. Tomatia behitu zau. Pusketetan ningo deure bai. Txortenak endu eta laukitxotan. Nahazu tomatia ginasi. Vale. Txortena hola sekenduko deu. Baina, gero bai kendu behar duzu hemendakan gogor puntxu hori, bale? Eta bestean laukitxotan eta bai bertara botako deu. Bale, haure bai joa. Earki goaz, txerek itxarraka. Eta, gorka, basekia tibiltzea izela ere bai, beste, txapelketetan oro, baina beste dantza taldekin bai bitzen zea, ez da? Korrontzekin ikusi zundi dantzan. Ez alda gala? Bai. Ibiltzen naiz Bilagunako inkariantza taldean. Bai. Bertan ja, 3 bat urte izango dira jasi dintzenetik. Eta hori, ibiltzen gara korrontziekin gehien bat dantzan. Hor, beak dantzetik, Tokete izalduta, Azkar, eurrian, Bai. Eta bai, hori oinkaridekin, eta gero Lezoko Zubitxo dantza elkartean. Horre, txapelketetarako prestatzen gara, baina, gero ere biltzen gara dantza tradizionalak ikasten, eta hortxe, bai. Vale, zer gustatzen zaik gehiago? Txapelketa juntia, plaza gizo naiz, o gehiago gustatzen zaik lasai festagiruan, ez dakit, holtza bateko dantzari izaten lasai, o txapelketako xarma horrek jartzen di guztua? Bai, nik uste txapelketak. Bai, orain gabe momentuan, justo txapelketen, momentu oso batean, orduan,
Bai, eta gustora sentitzeko eta bai. Karo, txapelketa gustatzen maizkik bezala, aurrena galitzen maiz askotan, asko gustatzen zaizkik, ez da. Esaldek alai. Aia, nik ungo balituan dantza txapelketa gonean, txapelketa baino nahi etor behian dantzak idili bueltaka, Aia, ondo, bai, baina bueno, gustatzen zaikela hor txitxare horiek eukitzia eta pixkat. Nervio horiek sentitzen, Dana seri joek, baina txapelketak beste puntxu basik, ez da? Bai. Ondo. Bueno, honei de txitxa pixka gehiago emango ziot, honei, beste makiltxoa dartuko tomatekin da zikintzeko. Bueno, bobeitu, nik usteet, korrontzikin, ez bana irnazten, zaizarren ibili zinean zu? Bai, denboraldi hasiera. Denboraldi hasieran, irigi eta ni gonbidatuta neonan, Napo gonbidatu zigula, eta jungo geha guain, hau dena martxan dakaula, erreportai bat ikustea, honi guain salda pixka gotoio eta listo. Eta jungo geha, zaizar onduan, zaizarrekuak iriki due jatetxe erretegi bat eharra, Olibi erretegia deitzen dela bere aman omenez, eta ikusiko zu ze gauza txukunak iteituen, antxe bertan. Goazen erreportaira, segituan gaude gueltan. Kaixo, egunon, Napo naiz, Josu sukaldaria. Usurbilen, Olibi erretegian. Nedizu ikusi zer egiten du? Pasa gurekin mesedez. Bueno, Olibi erretegian bazkiu bost hilabete. Zagaurtegia Zaizar, hoi aitak eta amak zabaldu zuen 1976an, eta bueno, oango de baserri gure etxe bizitza, gure jaioetxian. Amai omenaldi txiki bat eginez bere izena jarrita Olibi, bere izena za Olibia, baina mundu guztiak Olibi ditze zion, da orduan jarri genuen Olibi erretegia. Olibi ama sukalden egoete zan. Gure amona de bai, gure amona klara zan, sukaldari bilizan, be garaian, Parixen da bar da, bueno, sukaldari oso nazan, eta berarekin amak Olibik ikasizun, eta, bueno, ikase genuna de horren esker da, amar da, amona, eta horren. Bueno, alde batetik dakadugu zagartegia, eta, bueno, eman dugu beste pausotxo bat, eta, bueno, hor dakagu garagia premium, dakagu bisigua, rodabailua, eta lenguagoa, eta, bueno, sukaldian beha beste erabateko gauza batzuk egiten ditu, errebueltu ontsuak, salada bereziak, gambak, bai dakau baratza txiki bat, eta bueno, hor dazkau etxeko tomatea, etxeko letxuga, eta bueno, hor anaia guzti biltze da batzan, eta beak ite ditu olako gauzak. Bueno, oan iritsi geha momento honena, sukaldera pasako geha, Josuna, eta haber ze prestatze digun, da ze gauza goxoa egiten duen. Ni Josu naiz, sukalde burua, eta gaurkoan hemengo izarra den errezeta bat inen dugu. Txangurro Donostierara. Lehendabizi hasiko ga tipulina botatzen. Tipulina horiak eginda dago, zatik, ordu terria oten da zuan, orduan telebistan ez dago denborik. Bigarren pausua, tomate con kaseo esaten dela, da tomaten haragia. Gurin pixkoa botako dugu, ez dakit ze bat urte, baina urtazkoko errezeta bat da. Baina hemen bezeroak asko eskatze dute, ez dakit. Hora dagoen, o tradizio gatik, baina asko eskatze dute. Orain ja, tomate salsa botako dugu. Eza... Holaxe. Tomate salsa hau, hemengo tomatekin inan dago, eta aldearra dago. Aberazke nabari da. Eta hain botako dugu, gure gaurko protagonista. Txangurroa o zentoilua, kasu honetan zentoilua da. Gatza pixka botako dugu, ez askoik, zatik ja zentoila bere katza ematxe du, eta pizper beltza pixka bat. Tenorez gain, hau izarretako bat da, bezeroak asko eskatze dute, txipiroia plantzan, eta gero, bueno, parrilla, osea, bai bisigua, bai lenguaua, bai erroa balioa, eta txuleta. Txuleta dauzkau bi mota, bia premiunak, bat da europea eta beste da gallega. Beti produktua da protagonista, vamos. Eta itxaski izan da. Minutu paraten euki, eta koñaka pixko bat,
Honek ematen dio azkeneko grazia. Su pizko bat eman. Eta, hau. Oain faltako ditzeke, txankurran azala bete, eta laben 7-8 minutu buki, urin pixko batekin, eta listo. Bueno, Joseba, hemen dagoazu Oliberretegian egiten dugun txangurro donostierara. Hau, eta beste plater batzuk tastatzeko, etorri nahi duzunean. Agur! Ai, ama, ze itxura indezuen histori horrek, Jope, holako bat jatea jungo naiz, baina lehen gaina bakit ezautzei zuetela laguna zeate, haupa napo, haupa josu, eta ze gauza txukuna iten nahi dian hor, eta gaina ze leku de ederra, eta holako ekipazua dakasuenakin. Horrela jarraitu, besarka ondioat, eta zeituan ikustega, igual gaurra faltzea pasatzen nahi ni. Mekatxila, manoiko gu gautziak enoi jateko. Bueno, hemen txedakauna da, beitu, ja, hau da Bizkaitar saltza, ja. Kiston fundamentua daka, ingoiz behitu lagundu ingo jat, bota ingoiz zutonea dena ja. Dena botako dugu honea, eta ingo dugu pasaretik pasa. Hagen du horrela utzi, baina azkenien Bizkaitar saltza normalian pasatuta da, baina ez pasatu eta birringailuakin fin-fina utzita gero iragatzita fin-fina. Honek lagatze du bere pusketatxua gehatzela bere puntxu bikainian Bizkaitar saltza batentzako. Hemen, pestore ikusi ezue, zei txura dakan, guain inberdetena da zua jetxi ez erretzeko, eta ni jungo naiz, baratzuriak gorrituko ditut hemen oliotan, eta bertan bakailua markatuko deu, platera eratzeko. Hemen dakat, arrai sopa ez deulatan erabili, eta oso potolo gehatzen bada, erabili ingo deu. Hau jarri ahi hemen, jarrizak hemen, eta inberdek alde bateaka, eta noiz benka, hiru atzea. Hamar hornea, hiru atzea, bale? Oseatik juten dia, horko zulotxotan, tapoiak eta betetzen, eta orduan atzeaka hortan iten dia, zuloiek askatu, eta ekin berriro, bale? Eta amaitu, mingaina utziko izute hemen, bazterreko gauzak eta ere bai, pixka berak aiteko, bale? Bale, hoi zure kontu, eta esan bezala, hau nire kontu. Bueno, eta ire ikasketa gare txabaletan, alde bat iti bestea ibiltzeiz Euskal Herri guztin, eta hoi gutxi balitz, sopelan irakaslea, dantza irakasle, ez da? Hori da, bai, bueno, sopelan emateiet klase ume txikiei, bertako dantza taldea, eta, bueno, ja dara matzat 3 urte klaseak ematen, eta iesan gustora, beste esperientzia bat, esik egon da. Zen bat ikasle dazkazu, ze adinetakuak, ze pentsatzen dut Euskal dantzak erakustitu zula, baina ze ikutukin, kontau pixka guri. Bai, hori, bueno, Euskal dantzak, eta orain dezkagu 2 talde, 15 ume talde bakoitzean, eta 8 urtetatik, 11-12 urtetara. Bale, oza, gaztetxuekin gehien bat, ez da? Bale. Osa, zu baino, helduago ditzaizu tokatzen ematen... Bai, bueno, ematen batzutan bai, Bai, badago ere beste talde bat ja pixkat nagusiak dienak, 30 urteak pasata ja. Bai. Eta justo horiekin gaude orain emanaldi berri bat estrenatu... Oie igual saio da, erakustia, ez da? Ozen nahi da saia goda, erakustia. Bueno, ez pentsa... Desberdina. Bai, desberdina, hori da. Ez gira sartuko fregauetan, ez da? Ondo. Eta ze emanaldi da prestatu dezuena? Bai, bueno, uda honetan, uda ziren estrenatu genuen Labarretan emanaldia, Labarretan ditzen da. Eta, bueno, bertan parte hartzen dute sopelako, bueno, Meñako dantza taldeko 8 dantzarik. Eta gero ere, 2 bertsolari, aktore, abeslari, bueno, bizka denetarik egite dutenak. Peru Irastortza eta Joldi Beristain. Eta, bueno, hori egiten ibili gara itxasopaiarekin batera. Itxasopaia, bueno, bertsolari aktore berare saltzaenetako da, eta ondo gustora. Ondo. Eta bendoko, bueno, emanaldiarekin jarraitzea eta aurre egitea. Ondo, ikusalde nola hemen ja lehortzen gadatzeken, urdazpiko pusketa, batzu pasatitu bestiak ez, baina fibra dana hemen gelditzea, eta behian mamilla erra, bale? Ikusiko dugu, gero irekin bat emango jo, eta oso potolo balin badao, hor laga esalda pixka botatzeko, Eman guandikan beste lau vuelta, bale? Hemen batzu jake gorritzen, eta aldi berian esan deun bezala. Hau, azaletikan ondo markatuko deu, eta gero beste aldetikan vuelta txiki bakarrik emango jo. Hemen jarriko dugu horrela, bale, ondo, pistonek ere eharra itxura hartu digu, ikusi zuen, nire inun tipula ondo potxatuta, piperra pixka gutxi jo, kuiatxua pixka gutxi jo, eta tomatia, hola, pixka samurtzia, eta listo. Batzu jare bai bota jo pixkat, Bale, hau dakau, listo, hau ere bai,
Eta, bago, atxergi txarga, a ber, haure, inberdeuna da, a ber. Bai. Hau, nindikan ateatzeko, behitu, gero hemen, mamila hemen gelditzea, pixkat, inberdeuna pasatu, vale, oso ondo, eta behitu, hola, ze testura bikainakin gelditzean. Ez fin, ez potolo, ulertzek, hola, bixak gorkutzakin. Bueno, hemen txe, honei, guain beti hortik pasata gero, komen izatea irekin txiki bat ematia, Betu ze testura bikaina geratu zaigun, ezin hobe. Ingo detena da, dastatu, jakiteko gatza bihar duen edo ez. Ez dio bota. Baina urdaiazpikoa gota dio. Eta urdaiazpikoa gatza balimakak gehiagi, ba igual ez du bihar. Egia esan, nahiko gozua dago, tipula desente dakalako, botako jo gatza pixkat, eta zutan jarriko dugu. Bale. Bere pikantxe puntuare badaka, nalde dastatu. Mango jatirite dastatzeko. A ber, ze irutze zaiken, nola daun. Dastatu. Nale. Hau, azaletik kurruzkari utzi. Berezia epikatzen hasiko naiz. Bueno, eta ze ikuskizun dazkazu guain epe lagurrea? Ze muskoa dago? Negua bastante potente. Ze muskoa dago? Ona, vale. Bota negua, potente aldatu negua. Bai, bueno, aurre ikusten da negu potente bat, emanaldi askorekin, gehien bat, inkariantza taldearekin. Bai. Eta korrontzien emanalditan. Justo eite ditugu goi urren urtean korrontzik, así que... Ia ziratik ez hau, ez da? Ez. Zemat urte askar, ba. Emeretzi, katxila mata korrontzio, ona. Eta zehose berezia ospatuko dezue, edo zer? Ba, oraindik ez dakigu, urren urtean da, emanaldi asko ongo irela espero dugu, baina oraindik ez dakigu zer, así que, Ondo. Bueno, betu hemen, azala zeituratu digun. Ezin hobe. Bueno, eta guain, saioa amaitzeko. Ze, dantzan bat ingoek, oze? Venga. Bai, Bai. Ba, gu irrikitan gaude, ikusteko dantzan, eta ingotena da hemen perexila pixka pikatu, eta behitu, hor, piztua, listo, bizkaitar saltza, listo, eta bakailua prejituta. Hemen, igual tradizionalena izango zen, bakailua markatu, kanpo atea, olillo hontan bizkaitar saltzain, eta gero berta sartu. Hoi izango zen tradizionala. Baina guingo deu, bakoitza alde batetikan, bale? Eta, Gorka, zer dantzatuko dugu? Aurrezkua? Horia. Ondo ongoek? Hombre, vale, ondo ez, ezin hobe. Ba, naheken nian, hartu lekua pixkat, nabaek, nik hau hemen jarrikoit, eta platera datzen jugun hau, eta hik eman eurra, bale? Ondo. Venga, haure, listo, zeka prejituta, ezin hobe. Nausia, izidakakik, dotorezia, gorputzia, eta danian. Ze zuzen da ze ondo, Nio lan kaltzatzea, eta bak izango nien, atzeak erori. Katxila, ama. Bueno, hemen txe, hau zudaztatu zuena da, hartuko beste goiara bat, ikusi ezu nola indeu, no? Azpino etxo bat indiu barazkikin, geho jarriko jau, hola, goiarakaba pare bat, indeun bizkaita saltzana, baratzurik edo jarrizki jo, eta historia bukatzeko, eta izatezia esei despistatu jarri jo perexil pixkat, eta honekin indi jo gaurko bakailua.
Bueno, lagunak, mi esker horregotegatik, bi harremen egongo gea, eta asteburuan badakizue. Noa, berria ikustea. Segura, han ibiliko egau, baina tente, guantxik uste egon bezala. Venga, lagunak, bihar arte.